Wastewise da martxan jarri berri dugun Europako Horizon proiektu bat, 3 urte eta erdiko iraupena duena eta Europako 9 bazkide biltzen dituena. Wastewise proiektuaren helburua da elikagaien hondakinak saihesteko eta murrizteko bide errealistak diseinatzea. Eta hori egin behar da ingurumen inpaktua neurtuz, evidentzian oinarritutako neurriak proposatuz, eta azken finean elikagaien kontsumo jasangarria sustatuz. Elujar da proiektuaren komunikazio arduraduna, eta beraz Elujarren esku geldituko da proiektuari dagozkion webgunea, sare sozialak, bideoprodukzioa, baita ere argitalpen zientifikoen koordinazioa, inpaktua eta esplotazioa ere Elujarren esku geldituko da. Eta aipatzekoa da Wastewise proiektua neurri handi batean aurretik 4 urte eta erdiz izan dugun Low in Food proiektuaren nolabaiteko jarraipena dela, hau da Wastewise proiektuko bazkiden erdia baino gehiago dagoeneko ezagunak ditugu, eta esan beharra dago proiektu honetako bazkideak Europa mailan hondakinak murrizteko eta saihesteko ikerketa zentro eta unibertsitate punta-puntakoak direla, eta beraz kontsortzioa pentsatzen dugu oso indartsua dela.